Eso egunon, nire Ramos naiz eta Booktuberbun lehiaketan parte hartu egin nahi dut Amaren eskuak liburuarekin. Amaren eskuak Karmele Jaiok idatzi zuen 2006 garren urtean eta elkar argitaletxea da. Historia honetan bi pertsonai nagusia agertzen dira. Lehenengoa Luisa da. Luisari buruz esan ahal dugu Alzheimerren eraginez bere alaba ezezik ez du inor etzagutzen ez da hitz egiten. Zer gertatzen da? Gure bigarren protagonistak Nerea da, eta Nerea Luisaren alaba da. Nereak bizitzaren alde itxuseari aurre egin behar dio. Eta portaera oso estresatua jarraitzen du liburu osoan, naiz eta gauzak hobetzen hasi. Atik, Doloresek alemanatik agertzerakoan, gauzak pizkanaka aldatzen joaten dira. Nolabait, ari kontatzen dio, zehametsak bete nahi ditu ospitaletik atera eta gero. Luisak farora joan nahi duela adierazten du, eta bere alaba konturatzen da nola, bere ama itsasertzera hurbiltzen zen Germanekin denbora pasatzeko asmoarekin iraganean. Baina bat-batean zigortuta egon eta denbora luze bat pasa egin zuen farora joan gabe. Luisaren desira farora bueltatzea da, kosta ala kosta, eta azkenean, naiz eta medikuak debakatu izan, joaten dira Nerea, Luisa eta Dolores itsasertzera, eta horrela bukatzen da historioa, nire ustez gogoeta egiteko libururik aproposena. Eta hau izan da dena, espero dut zuen gustokoa izatea bideo hau.